zoritxarrez oraindikan euskal presoen egoera eta senideena tokatzaigun heinean aldaketarikan ez duela izan. Egia da preso asko ateratzen ari direla, baina ez estaduek, ez Frantziak eta ez Espainiak ez duelako inongo ezer ematen, baizik eta askatasun hori lortzen dute, beraien kondena guztiz bete dutelako. Momentu honetan 316 preso politiko daude Espainian eta Frantzian, 78 Frantziako espetxeetan, 20 espetxe ezberdinetan, 240 Espainiako 40 espetxe ezberdinetan, 2 bakarrikan daude Euskal Herriko espetxeetan, gero daude 5 euskal preso ere etxean preso direnak eta beste bat zentro batean internatua bere alabarekin. Horretaz gain esan beharra dago ere, berez bai Frantziar eta bai Espainiarren legedia aplikatu ezkero 43 euskal preso politiko kalean egon beharko luketela lege horiek aplikatutak. Etxerat bagoaz eta sarek elkarrekin antolatu dugun Frantziako gira hau azaroaren 16an hasiko da eta abenduak 9 arte iraungo du. Helburua azkenan euskal presoen egoera Frantziatik zabaltzea da. 8 hiri ezberdinetatik pasako gera eta 20 presondegi ezberdinetatik egongo gera egoeraren berri ematen. Bertan programazio ezberdin bate antolatuko dugu, Giza Eskubideen Ligarekin batera antolatzen ari geran programazio bat. Eta abenduaren 9an Pariseko mobilizazioarekin, Bake Artisauek deitu duten mobilizazioarekin amaitzea espero dugu.